Eta behar bada, nagusi izendatuko nindukete. Bertan, portento gazteak goresten dituzte. Ez aite inozoa izan. Norbaiten iraritzapean amaituko duzu. Lur jota, morroi. Nagusi askorekin, laboratorikoak, diruak kudeatzen dutenean, gobernu buruak. Ay, dejadme soñar. Necesito soñar. Estoy en la gloria. Pues baja a tierra, que tenemos trabajo. Y es importante hacerlo bien hoy. Eta batez ere, ez ukitu ezer. Eta ez jarri ezer armairoen kontra. Oso garbitasunen hau zorrotzak ditugu. Gure arrakastaren gakoa da. Ongi da, baina zein da benetan laboratorioen lana? Inventar. ¿Con patatas? Bueno, lo digo porque ustedes trabajan con patatas. Con la germinación de la patata, sí. ¿Ustedes van a inventar el qué? El becario le contará cuál va a ser el milagroso hallazgo. Gure laborategiak laster etorkizuneko energia asmatu dugu. El nuevo combustible que sustituye al petróleo, con el que funcionarán todos los medios de transporte. Argia eta energia elektrikoa sortzeko ere erabiliko da. Eta espaziora, eta beste planetetara joateko ere erabiliko da. Patataren energia hau, hain boteretsua da. Es la bomba! Ikaragarria da patataren fekularien amin sortzailea. Gizari aldatuko du. Gurpilako petroleo baino ere garrantzitsuago da. Azken probak bukatzen ditugunean, ezagutzera emateko prest egongo gara. La reclamarán de todo el mundo. Todas las industrias de la Tierra estarán esperando la fórmula para producirla. Eta hori da alderdirik garrantzitsuena. Ezin dugu guretzat gorde. Ezin gara isolatu. Munduan egon behar dugu. Gorde genezake, baina horrela, inor konturatu gabe egin daitezke. Guk ez badugu asmatzen, bitzira mu asmatuko dute Ingalaterran, edo? Horregatik, gaur bertan emango dugu ezagutzera. Munduari oparituko diogu. Eta zein izango da energia berri honen izena? Ni izena jartzea pentsatu dut. Esteban! Esteban! Esteban? Nola? Gure amaren izena jartzea pentsatu genuen. Josefina! Ez aite inozoa izan. Nola esango dute ba, Estebanekin ailegatu zen argia eta beroa, Afrikako etxe guztietara. Bai horixe. Zuk esan zenidan, Josefina deitzea gustatuko litzaizukeela. Beno, azken finean, asmatzailea nahi. Ze asmatzaile eta ze asmatzaile ondo. Hemen guztiok ibiltzen gara lanean jotake. Barkaiozu, oso urduri dago. Ola gauza edo horrelako izen emat, jarriko geniola, esan izan bazenu, ola bide laborategietan gaudenez, baina ez! Jauna, berrizera jarri behar du. Oso gaizki dutzen zaitzun aldetik. Zientzialari guztiek bere izena jartzen dute. Izarrek izen propioak daramatzate. Bai, Shakespearen obretako izenak. De todas formas, yo había pensado en llamarlo de una forma más internacional, en inglés. Así se lo recordaría un poquito más. Pot Power. ¿Pot Power? Noski, Potato Power. Txorakeria. Hori ez da oso modernoa, ez da? Kriptonita asmatuen kominizale amorratua ematen duzu. Zenako ergelkeria. Ez atzaizu izen bat jartzea auguritu. Zerbait originala, ezberdina, eta euskeraz... Bai, astuna. Bai zera, pero kilikolo ez da. El nombre debería de ser en un idioma del futuro. En chino, por ejemplo. Zergatik txineraz, turkierak, ingelesak. Eta arabierak ere badaukate etorkizuna. Baina txinera oso polita da. Ikasten dudanetik, geroz eta gustokoago du. Txinera ikastera izara, zu! Bai, astean hirutan. Gauza asko egiten ditu. Kirola, armamentua, dekorazioa, gauza asko irakasten dizkiate txinatarrek. Eta zu, zezen jarriko zenioke? Ni aldakit. Ez duzu esan energia naturala dela? Ba, berria, indar bizia dituko nioke. Badakit! Badaukat! Azken soluzioa proba guztiak pasa ditu. Lortu dugu! Ezagutzera eman dezakegu! Ongi! Bai! Gora! Aupa! Eta ez diogu Esteban deitu. Jaun Andreo, arratsaldeon.
esperimentua gure erregistratuko? Bai, zuek agertuko zarete leku guztietan asmatzaile bezala. Baina asmakuntzaren garrantzi estrategikoa eta dimentsio mundiala direla medio, gobernuak hautatuko du gure herria lurrean zehar ezagutzera eramango duen izena. Eta zein da izena? ¡Qué tontorronada se les ha ocurrido! A ver, Gutuna salonetan dakartzat. una salvatea. Oskar bat balitz bezala. Oso garrantzitsua da jakina, baina egon segundu batean. Baldintza batzuk ezarriko ditut inposaketa onartu baino lehen. Ez dago baldintzarik. Gobernuaren kontrolpean zaude. Edo hau, edo Ipar Amerikarrak, ez dago atzera egiterik. Izena oso garrantzitua da. Nola izendatu? Energia erabilgarria. Nola izendatu? Gure bizitaren motorra izango dena. Oso garrantzitsua da. Horregatik kontrolatu nahi dugu. Bueno, ireki atal guzona, mesedez. Izena jakiteko irrikitan nago eta. Energia berriaren izena da... Eusko gauza. Nola? Zein da izena? A ver, ez naiz ez enteratzen ari. Esan du izena edo ez du izan. ¿Dónde es Eusko Gauza? Es absurdo, ¿a quién se le ha ocurrido eso? Hori zentzugabekeria. ¿Pero quién ha escrito esto? ¿No tiene el gobierno un departamento para nombres? Izena? Izena oinarrizkoa da. Mundu guztiak erabili behar du. Ezin ezen barregarri gelditu. Hau ezinezkoa da. Kontsultatu behar du. Hau ezin da horrela gelditu. A mí me gustaba indar bizia. A mí también. Suena bien en chino. Ze obsesio daukazu zuk txinatarekin. Zer gertatzen da txinatarekin? Zer daukazu hemen patriketan? Hauek nire paperak dira? Zakarruz dira montatzen ari nintzen paper guztiak dira. Zalzara bat txinatarren espia bat izango, ez da? Ez eta ez. Txinatarrekin ez da pentsatu ere. Zergatik ez nion bajo zefina jarri. Nola esan etekeen txoriburua.
Arratsalde on guztioi. Ongi etorriak Olabide ikastolak antolatzen duen urteroko hitzaldi hontara. Gure 50. urteurrena ospatzeko ekitaldiak iazko hitzaldiarekin hasi genituen eta ekainean antolatuko dugun Olabide egunarekin amaiera emango diegu. Tarteko ekitaldiek, abenduan printzipal antzokian egindakoa, gaurko egun hau edo udaberrian ikasleentzat egiteke duguna urteurren hau borobilduko dute. Gaurko eguna ekitaldiz betea dugu. Goizean Euskaltzaindiako ordezkaritza zabala izan dugu lagun, instituzioetako agintariekin batera, Amazuriaren plazan Aitar Raimundo Olabideren omenez jarritako oroigarri plaka aurkezten. Ondoren ikastola ezagutzera gomidatu ditugu, bertan bazkaldu eta hileroko batzarra hainbeste orduz artezkaritzarena izaten den gelan egin dute. Gurekin igarotako orduengatik eskertu nahi nituzke Euskaltzaindiako kide guztiak eta bereziki arratsalde hontako gonbidatu eta hizlaria, Andres Urrutia jauna. Azaldu duen laguntzeko borondateagatik eta antolakuntzari emandako erraztasunengatik. Andres Urrutia Badiolaren aurkezpenerako informazio bilatzerakoan hainbat datu pilatu ditut. Bilbotarra, notarioa, Deustuko Unibertsitateko irakaslea, idazlea, itzultzailea, 1997an Euskaltzain osoa izendatua eta 2005etik Euskaltzain burua. Izango ditu bizitzako pasarte interesgarri asko kontatzeko, baina gonbidatzeko arrazoia egun Euskaltzaindian duen ardurarekin dauka zerikusia. Olabide ikastolak duen euskararekiko konpromezu irmoak bat egiten du Euskaltzaindiaren xedearekin. Gaur egun gure hizkuntzak duen egoerak eta erabilpenak arduratzen gaitu, baita aurrerantzean izango duen bilakaerak ere. Gaurko hitzaldiak Euskaltzaindia 21. mendean ekin eta jarrai, izenburuaz datorrena, hurrengo belaunaldien hizkuntza osasuntsu mantentzeko argizpi batzuk emango dizkigu. Buenas tardes a todos y bienvenidos a esta conferencia que la Ikastola Olabide organiza anualmente. La conferencia del pasado año fue el primero de los actos enmarcados dentro de nuestro 50 aniversario, un aniversario que finalizará el próximo mes de junio con un día de Olabide especial, de mayor duración y más participativo. Los actos desarrollados durante este periodo, como el del pasado mes de diciembre en el Teatro Principal, los actos de hoy o los que haremos en primavera para los alumnos, completarán este 50 aniversario. El de hoy está siendo un día intenso, cargado de actividades. Por la mañana, la dirección de Euskaltzaindia nos ha acompañado, junto con representantes institucionales, a la recolocación de la placa en recuerdo del padre Raimundo Olabide frente a su casa natal, la Plaza de la Virgen Blanca. Seguidamente les hemos invitado a conocer nuestra ikastola, donde además de ver las instalaciones y atender a los alumnos, han comido y celebrado su reunión mensual en la misma sala en la que los miembros del Consejo Rector nos reunimos. Quisiera expresar nuestro más sincero agradecimiento a todos los miembros de Euskaltzaindia por estas horas que han compartido con nosotros y especialmente al protagonista de este acto, el señor Andrés Urrutia, por su predisposición y las facilidades que nos ha brindado a la organización. Repasando la biografía del invitado de hoy, Andrés Urrutia Badiola, podemos destacar que además de ser notario en Bilbao, ejerce como profesor en la Universidad de Deusto, ha escrito varios libros, es traductor, miembro de Euskaltzaindia desde 1997 y máximo representante de la institución desde 2005. Ciertamente podría relatarnos un buen número de anécdotas y vivencias personales, pero la conferencia de hoy estará relacionada con la labor que realiza al frente de la Academia de la Lengua Vasca. El firme compromiso que la Ikastola Olabide tiene hacia el euskera se alinea con el de Euskaltzaindia, preocupándonos por la situación actual de nuestra lengua y su normalización en nuestra sociedad, así como su futura evolución. La conferencia de hoy, titulada Euskaltzaindia en el siglo XXI, trabajar y continuar, nos dará a buen seguro alguna pista sobre este futuro. Eskerrik asko guztioi eta orain sandiate bideo batekin utziko zaituztela.
19. mendetik izan ziren euskal hizkuntzaz arduratuko zen erakundea sortzeko aleginak, Bonaparte eta Antton Abadiaren lanak ageri duenez. 1901 Hendaian biltzarra egin zuten ortografia batzeko, baina Sabino Aranak eta Resurrección Maria Azkoek proposamen desberdina zeuzkaten. Azkenean, 1918an sortu zen Euskaltzaindia, Eusko Ikaskuntzak Oñatin egin zuen lehen kongresuan. Hegoaldeko 4 aldundien babesean eratu zuten eta 4 euskaltzain izendatu zituzten: Julio Urkixo, Koldo Eleizalde, Arturo Campion eta Azkue, euskaltzain buru. Orduko helburu nagusiei gaur ere eutsi diete: hizkuntza literarioa sortzea eta arautzea, hizkuntza bultzatzea eta hizkuntza babestea. Beste 8 euskaltzain hautatuta, arautegia onartu, eta 1919ko urrian sortu zuten juridikoki Euskaltzaindia. Egitasmo nagusi batzuk proposatu zituzten, hala nola, hiztegi orokorra, hizkuntzaren atlasa, literatura lehiaketak eta euskera agerkaria, zeina 1920an hasi zen argitaratzen eta gaur ere akademiako aldizkari ofiziala den. Resurrección Maria Azkue da akademiako lehen hamarkadetako protagonista. Euskal prentsa indartu, literatura berritu eta lehen ikastolak sortu ziren urte haietan, Gipuzkera osatuaren alde egin zuen Azkuek. Mila 1936ko gerrak etena ekarri zuen. Ordura arteko Euskaltzaindiaren lanak bertan bera geratu ziren eta euskaltzain asko erbesteratu ziren. Ondorengo urteetan oso apal jarraitu zuen Azkoenen inguruko talde txiki batek Bilboko Erribera kaleko egoitzan. Urte ilunaien amaiera 1956 da. Arantzazun lehen biltzarirekia egin zuen Euskaltzaindiak eta Jakin aldizkaria sortu zuten. Zenbait ekitaldi baimendu ziren, ikastolak indartu ziren eta Euskaltzaindia bizimodu berrira egokitu zen, baserri mundutik hirira jauzi eginez. Bilasante, Aresti, Kruzbig eta beste hainbat euskaltzale gaztek euskara batuaren beharra aldarrekatzen zuten. Azkenean, Gabriel Aresti bilbotar poetak eskatuta kongresua deitu zuten 1968an Arantzazun. Hainbat eztabaida izan ziren, baina azkenean lortu zuten euskara batuaren oinarriak jartzea. Koldo Mitxelen arduratu zen Arantzazuko txosten eta proposamena prestatzeaz. Europako hizkuntzalari garrantzitsuenetakoa zen Mitxelena. Franco hil eta laster, erabateko aitorpena lortu zuen Euskaltzaindiak Espainiako agintarien aldetik. Luis Villasante zen euskaltzainburu eta Euskaltzaindia Euskararen Errege Akademia da ordutik. Euskara batua finkatu eta akademiaren egitura zehaztu ziren. Euskaltzainditik sorturiko lantalde batzuek euskalduntzeko ordinakundeak adibidez beren bidea jarraitu zuten, korrika bezalako ekimen jendetsuak antolatuz. 1988an Jan Aritxelarri eman zion Euskaltzainburu lekukoa Villasantek. Erakunde guztiekin bultzatutako harremanen ondorioz, 1991an Bilboko Erribera kaleko egoitza utzi eta Bizkaiko Aldundiak plazabarrian erositakora aldatu zen akademia. Hurrengo urtean zabaldu zen Azkue biblioteka. 1992an bertan, Miren Azkarate lehen emakume euskaltzaina bihurtu zen. Aritxelarrek Ipar Euskal Herrian ere aitorpena izan zezan lan handia egin zuen, eta 1994an Frantziak onura publikoko erakunde gisa aitortu zuen Euskaltzaindia. Andres Urrutia da gaur egungo Euskaltzainburua. Oraingo zuzendaritzak proposatuta, estatutuak berritu zituen 2005an Euskararen Akademiak, eta hala, Euskaltzain kopurua 30eraino igo da. 2005ko estatutu aldaketak Euskaltzain osoen kopurua igotzea ahalbidetu zuen. Hala, gaur, Euskararen Akademiak 30 euskaltzain oso, 20 ohorezko eta 140 euskaltzain urgazle ditu. Euskalkien eta Euskal Herriko herrialdeen arteko orekari eutsi dio Euskaltzaindiak beti, euskaltzain berriak izendatzerakoan. Berrikiago, esparru guztietako adituak erakartzen saiatu da akademia.
Hala, ohiko batzordeekin batera, teknologiari buruzkoa ere badauka gaur. Iker eta Jagon sailak ditu Euskaltzaindiak bere sorreratik, hizkuntzaren ikerketarekin batera, haren zaintza eta bultzatzea ere bere zereginen artean baitauka akademiak. Luis Villasanteren agintaldian, akademiaren egitura aldatu eta lana batzordeetara bideratu zuten. 80ko hamarkadan finkatu ziren batzordeok, Iker sailean, gramatika, dialektologia, onomastika, literatura eta lexikografia edo hiztegigintza batzordeak bereizi dira. Hainbat egitasmo garrantzitsu egiteko, hala nola, atlasa, orotariko euskal hiztegia, euskal gramatika. Jagon sailak berriz, korpusa, euskalkiak, sustapena eta euskararen historia soziala bereizten ditu. Euskaltzaindia sarean ere presente dago, irubebikoitz.euskaltzaindia.net helbidean. Han, akademiaren historiaz eta egungo egitasmoen berri izango dugu, batzordeetako lanez eta euskaltzainez gehiago jakiteko informazio ere badago, baita hainbat dokumentu, argitalpen eta erabaki ere. Besteak beste, euskera agerkariaren ale guztiak daude sarean irakurgarri, eta Jagonet konsulta eta aholku zerbitzu ere badaukagu, euskararen erabilera zuzen eta egokia eragiteko. Arratsalde on guztioi. Aurreko hoiek ikusita, orain ni saiatuko naiz zuen aurrean aletzen eta zuen aurrean garatzen egun Euskaltzaindiak historiari ere muzin egin gabe, egun Euskaltzaindiak dituen kezkak, erronkak eta lanak. Guk ere nahiko genuke, aurreko antzerkian ikusi dugun bezalaxe halako indar bizia deskubritu, horretarako ikerketan ere bagabiltza, oso zaila da, eta indar bizia hori ez Euskaltzaindiarentzat, ez bada euskararentzat, berarentzat gorde eta ezarri. Uste baitugu, hasieratik, Euskaltzaindiak ez daukala inolako sentidurik, inolako esanairik, ez bada euskararen mesederako eta euskararen onerako. Erakundeak, erakunde diren neurrian, erakundeak baliagarriak izan behar dira, batez ere xede eta helburu horiek gizartean txertatuta baldin badaude eta gizarteak berak ikusten baldin baditu baliagarri eta onuragarri. Hori da hitz batez esateko Euskaltzaindiak egiten diharduena azkeneko 85-86 urte hauetan. Euskaltzaindia sortu zen besteak beste premia bat, behar bat zegoelako tartean. Aspaldiko aleginak egin ziren, bideoan ikusi dugun bezalaxe, aspaldiko bide horiek ez ziren onbideratu, eta nik esango nuke nahiko berantiar dela Euskararen Akademia, 1918-1919, konparatzen baldin badugu Euskaltzaindiaren sorrera eta, esanik ez, gaztelaniarena hortxe dago, 300 urte oraintxari dia ospatzen, baina Katalunia edo Galiziako hizkuntzena. Kostazen beraz Euskaltzaindia sortzea, baina, halako batean sortu zen, eta sorreratik bertatik oso argi izan zuen Euskaltzaindiak zein zen, zeintzuk ziren bere lanak. Euskaltzaindia bereizten duen beste akademia, nik esango nuke gehientzuen aldamenean, hori baita, alde batetik Euskaltzaindia kezkatu egiten da euskararen ikerkuntzaz, ez dut esango euskararen ikerkuntza osoa egiten duenik Euskaltzaindia, ez da asmoa ere, baina Euskaltzaindia baita ere kezkatzen da euskararen erabilera sozialaz. Euskaltzaindia kezkatzen da gizartean euskarak bizi dezakeen, bizi dituen egoera zail hoietaz. Eta horri buruz, bere historiaren aldi edo fase desberdinetan, erantzun batzuk ematen saiatu da, ikusiko dugun bezalaxe. Hori baita Euskaltzaindia, edo Euskaltzaindia besterik ez bada ere
gizarte zibilean errotuta dago, euskararen inguruan behar bada erakunde zibil gutxi baldin baditugu ere, nik esango nuke nabarmenan dela euskaltzaindia, eta hau ez dut esaten autosatisfazioaren porazuz edo indarrez, ez bada errealitate bat konstarazi nahi dudalako. Euskaltzaindia beti sorreratik bertatik argi izan du Euskal Herri osoa hartzen duela, ipar zein hegoaldean. Egun gure artean oso maiz erabiltzen den kontzeptua izaten da mugaz oraindikoa, mugaz araindikoa, 1918tik 1919tik euskaltzaindiak mugaz oraindikoa eta mugaz araindikoa praktikatu egiten du, praktikan jartzen du. Euskaltzaindia Euskal Herri osoari dagokion euskararen instituzio eta erakundea, eta oraindik akademia ez du sartu, beralakoan sartuko dut, hori gauzatzeko, bai iparraldekoak, bai hegoaldekoak hitz batez esateko Euskal Herri osoko kideak ditu. Uste baitu eta hasieratik bertatik horretarako agindua baitu, Euskal Herri osoa hartu behar duela bere esparruan, eta Euskal Herri osoa hartzen espaldin badu bere lana, bere zerbitzua, bere zereinak mugatuta eta nik esango nuke indargi gabe geratzen direla. Euskaltzaindia geun dauka horretarako ahalmenak, horretarako ditu ahalmenak, baita ere legeak aitortua, baina euskaltzaindiaren historia ez da izan gaur ematen duen hain errez eta hain erakunde sendo eta indartzu. Historiak gorabehera handiak erakusten ditu euskaltzaindiaren joan etorrietan ibilbidean. Az gaitezen nonbaitetik. Bideoa ez dut errepasatuko, bai ordea bideotik datozen idea batzuk azpimarratuko. Esan dezadan, nik hemen aipatuko ditudan ideiak gaztelaniaz atzean ikusi ahal izango dituzue, batez ere laburpenak. 1918-1919 sortzen denean, hor tartean dauela alde batetik Oñatiko biltzar sonatu hura, Oñatiko biltzarretik sortzen den eusko ikaskuntza eta eusko ikaskuntzaren indarrez, eusko ikaskuntzaren eraginez sortzen dela euskaltzaindia. Sortzen da Bizkaiko, Arabako, Gipuzkoako, Nafarroko foru aldundien bultzadaz, orduko autonomia lau horiek gorpuzten zutelako, sortzen da euskara ikartzeko eta euskara sustatzeko. Esan dezadan bide batez, sorkuntza horretan zer ikusi handia izan zuela gure aita Olabidek. Ikusi duzuen bezalaxe lehenengo argazkitan han baitzen, eskina batean goiko partean. Olabide ibili izan saltzero. Hain zuzen ere, euskaltzaindiaren estatutuak eta euskaltzaindiaren araudiak gauzatzeko eta batez bere idazteko eta martxan jartzeko. Horrezaitxik ez da bat ere arraroa eta bat ere oizkanpokoa, Olabide bera izatea lehenengo lau euskaltzain osoetatik gero 1919an beste 8 izendatu zirenean, eta izendatu zirenean ez lauen aginduz, espada lau hoiek kontuan hartuta orduko komunikabideak, orduko euskalgintza eta bar Olabidere tartekoa izatea. Sortzen den une berean, zalantzak dituzte, ia bi erakunde sortu behar zituzten. Bata euskararen ikertzeko, euskararen ikerkuntza aurrera eramateko, eta bestea zaintzeko. Azkenean, erabaki zen erakunde bat bakarra, eta lehen esan dudan bezalaxe, Iker eta Jagontzaileak izatea. Euskararen batasuna da, nik esango nuke, garai horretako behin-behineko edo asmorik nagusiena. Euskararen batasuna o batasun horren inguruan, txosten asko egiten dira, iritsi trukaketa asko egiten dira, batez beste esan iristen inolako, etzen iritsi inolako puntura batasun horren inguruan, eta horren formulazioa izan daiteke 1935 horren hurbilpena, azkue berak Gipuzkera osotua,
argitaratu zuena, Gipuzkera bera oinarritzat hartuta, euskararen batasun hori. Gogoratu behar dizuet, aldi berean eta garai berean, Katalunian, 1914 urtean, Prat de la Ribaren mankomunitatea sortzen dela, Institut d'Estudis Catalans eta Sekzio Filologika Akademiaren tartekoa eta baitere Pompeu Fabraren lana ekarriko duena dikzionari ortografik, gramatika bat katalanaentzat, nolabaiteko kodifikazio bat katalanaentzat, eta baita ere hiztegi hasierako moduko bat. Gurean, egia esan behar baldin bada, hori egitera etzen iritsi, Euskaltzaindiaren barne lanetan, eta gerra, 1916 urteko gerla lehertzen denean, behintzet ez dago ez hiztegirik, ez gramatikarik, arau emailea edo ofiziala izan daitekenik. Saioak oso ugariak izan ziren, esan dudan bezalaxe askorekin batera hor daukagu Altube, Eguzkitza, Elizaldi eta abar. Halan da guztiz ere labur bilduta, nik esango nuke lehen garai honetatik atera ditzakegun ondorioak hauexek direla. Lehenengoa da, euskararen batasuna ezinbestekoa dela euskararen bizi iraupenerako. Euskara hori egokitu egin behar dela, gizarte moderno batek dituen premia eta behar izanen aurrean. Bigarrena da, batasun hori egin behar dela euskalki guztietatik osagaiak ekarriz. Hau da, ez dago euskalki bakarra, egia da, askoek edarretzi zuela Gipuzkera, beste batzu Bizkaiera, beste batzuk iparraldekoa, baina azken batean euskalki guztietatik datozen elementuak edo osagaiak kontutan hartuta, euskara batu baterako bidea pentsatzen dela. Batasun horren subjektua edo batasun horren eragile nagusia, Euskaltzaindia ikusten da, eta Euskaltzaindia baita ere bestelako lanak hartzen dituela batasunarekin batera. Hau da, sustapen lana. Literatura lehiaketak, biltzarrak, argitalpenak eta abar. Gerra iristen denean, Euskaltzaindiaren lana ez da etenda geratzen. Oso osori behintzat. Askoek lortu zuen, nola ez nuke esango, lortu zuen Euskaltzaindiak Iran araztea Bilbon bertan. Aldamenean izan zuen horretarako laguntzaile aparta, Nazario Oleaga bokatua, eta bera sadorlari, idazkari zela, eta asko eburu zela, bion artean mantendu zuten Euskaltzaindiaren presentzia. Egia da, oso urte latzetan ibili zirela, eta 1941 42, hor azten da Bizkaiko Foro Aldundiaren ikuspegitik lehenengo diru laguntza Euskaltzaindiaren bizi iraupena ziurtatzeko. Gero etorriko ziren, askoz geroago, bai Arabakoa, bai Gipuzkoakoa eta baita ere Nafarrokoa. Beraz, hor badago katakunbetako aldia, iraupen aldia, azkue bien bitartean 1950etan hiltzen da, eta belaunaldi berri bat etortzen da. Guretzat ezagunagoa izan daitekena. Eta belaunaldi berri horretan, horretarako bidea prestatu duena ere hor dagoela, Azkorekin eta Oleagarekin aspalditik hasita zegoelako lanean, eta Krudwig. Belaunaldi berrietan sartzen dira Aresti, Txillardegi, Mirande, Irigoyen, Iakin aldizkaria, Gure Herria, eta lehenengo kongresua, lehenengo biltzarra, 1956 urtean egiten badute ere, nik esango nuke hor Erpina dagoela 1968 urteko Arantzatzuko biltzarrean. Hor erabakitzen baita, konturatu 50 urte pasatu direla orduko hartan Euskaltzaindia sortu zenetik, hori ospatzen ari direla, eta orduan batuari, Euskara batuari edo Euskararen batasunari bultzada nagusi bat eman nahi izan zaiola, eta horretarako oinarriak ere badira. Ordurako belaunaldi berri horrek eskatzen duelako Euskararen batasun hori gauzatu dadin edo Euskararen batasun horretan pausu esanguratsuak ematea. 1968 urtea, beraz, guretzat, Euskaltzaindiarentzat, erabakigarria da guztiz, erabat.
Ez dut errepikatuko, gainera hemen lekukoak ere badira beraz nik baino hobekiago eta egokiago egingo lukete hori, atxeren inguruan sortu ziren iskanbilak, katramilak, gatazkak eta abar. Atxerik gabe, atxerekin eta abar, eta abar, eta abar, eta abar. 10 urte geroago Bergaran, aldi honetan, berriro ere berrikusi ziren Arantzatzuko erabakiak eta esango nukenik Bergarako biltzar horretan nahiko finkatuta, nahiko sendotuta agertzen dela Arantzatzun egin zen apostua eta aurrera goaz Euskararen batasunaren ikuspegitik. Bi horiek hola konsideratuta eta Euskaltzaindiaren historian badirudi gauza isolatuak izan daitezkela, baina egia esan behar baldin bada eta ari osoari begiratzen baldin badiogu, errez konturatzen gara, batetik 1976 urtean, Euskaltzaindia bera, aitortua dela Madrileko gobernuaren aldetik erakunde aholku emaile ofiziala bezalaxe, hegoaldeko lurralde edo herrialde guztietan. 2 urte geroago, 1978 urtean, hemengo autonomia estatutua aldarrikatzen denean, bertan agertzen da Euskaltzaindia erakunde aholku emaile ofiziala, bai hemengo estatutuan, eta baita ere handik geroago Nafarroko foru erkidegoan. Beraz, pausu honetan, alde batetik, euskararen batasuna nahitaezkoa izaten da, nahitaezkoa izaten jarraitzen du, euskararen ikuspegitik, bizi iraupenerako, belaunaldi gazteek hori eskatzen dute, kontuan har dezagun belaunaldi gazteek sekulako etena dutela gerra aurretik datorren belaunaldi berriarekin, eta gerra ostean erbesteratu zen belaunaldi horrekin. Batez ere Horixe eta Lizardi eta horiek ez dira hain ezagunak, zirkulu batzuetatik kanpo eta nolabait belaunaldi berri honek bere mundua, bere euskal mundua, sortu behar duela. Euskara batuaren formulazio zehatzago egiten da, eta hor ortografia, hiztegi eta gramatika jartzen dira helburu bezalaxe, gero etorriko da jakina oromastika, batasun subjektua akademia da, eta euskararen sustapen lanean, aldi luze honetan, akademiak hartu behar izan zituen zeregin batzuk, gaur egunean gehienontzat ezagunak direnak, eta jente gehienak esango lukenak horiek Euskaltzaindiak sekula santan egin ez dituenak. Bueno, ez Euskaltzaindia izan zen besteak beste alfabetatze eta Euskalduntze kanpainak abiarazi zituenak. Euskaltzaindia izan zen bertsolari txapelketak abiarazi zituenak. Euskaltzaindia izan zen irakasle tituluak, euskarazko irakasle tituluak eman zituenak. Eta Euskaltzaindia izan zen besteak beste, ikastolei, hainbat ikastolei babesa eman ziena aurrera egin ahal izateko orduko gobernuaren murriztapen eta oztopoen aurrean. Arantzatzutik hona zer egin dugu? Arantzatzutik hona egin duguna esango nukenik hori izan dela, hau da, horrelakoetan sakondu. Horrelakoetan, hau da, batasunaren kontu horretan, harriak jarri, harri hoiekin, eraikin, Euskara Batuaren eraikina egin ahal izateko. Euskara Batuaren eraikina esaten dudanean, argi esan nahiko nuke, horrek ez duela esan nahi inolaz ere, Euskaltzaindiak defendatzen duen, Euskaltzaindiak aldezten duen Euskara Batu hori euskalkien kontrakoa denik. Justu horren kontrakoaren aurkakoa da Euskaltzaindiaren lana. Euskara Batua bera, aberaztu, Euskara Batua bera, hain zuzen ere, elikatu egiten delako euskalkietatik. Egia esan behar baldin bada, aldi horretan agertzen da fenomeno berri bat, eta da euskaldun berrien masifikazioa, euskaldun berrien multzo handia, eta multzo esanguratzua, eta multzo eragilea. Pertsona hoiek urreratzen direnak euskalduntasunera eta euskararen mundura sekulako eragina daukate euskararen presentzia soziala areagotzeko eta euskararen presentzia soziala bermatzeko. Beraz, Euskaltzaindiaren aldetik badago lan sakontze eta proiektu nagusitan sartzea. Eta proiektu nagusi horietan sartzea
ekartzen du besteak beste, batetik hautaketa bat egiten da, hasten dira ortografia, aditza, morfologia eta horrelakoak estandar baten, hizkuntza estandar baten bilagoaz, batez bere erregistro formaletan eta erregistro idatzietan. Kodifikazio edo kodeketa bat egiten da, grafia eta ortografia arauak gaur Olabideren ikaslei esplikatu diegunean zer dan Euskaltzaindia lehenengo eta behin esan diegu, Euskaltzaindia erakunde bat, eta bere helburu nagusia zein da zuei buruko mina ematea, zergaitik, hain zuzen ere grafia aldatzen dugun bakotxean berriro ikasi behar duzulako, segituan ulertu dute. Hori ere beste mito bat da, Euskaltzaindiak espai ditu horrelako grafiak aldatzen egunetik egunera, espada hilabetetik hilabetera. Emozio pixka bat ere behar da. Eta zer gertatu da estandar horren bidez eta ofizialtasunaren bidez? Euskara gaur aurrera doa, Euskara gaur ofiziala da, Euskara gaur erabiltzen da hainbat esparrutan historian zehar bere barnean, bere eremuan esan ez dituenak, administrazio publikoan, irakaskuntzan, aisialdian, komunikabidetan, arlo sozioekonomikoan, Euskararen presentzia ez da arrotza. Euskararen presentzia ez da gauza eksotikoa edo arraroa. Ze esanik ez, irakaskuntzari dagokionez, egun errealitatea hemen dugu. Zuek zarete errealitate hori, zuek zarete ikastola aurrera eramaten duzuenak, zuek zarete hain zuzen ere ikastolaren aldetik aldezten duzuena euskara eta euskal kultura. Zuek dakizue inor baino hobeto hain zuzen ere ikastola berak ekartzen duela ez bakarrik euskararen irakaskuntza espada, euskararen inguruko euskalgintza oso baten giroa. Zuek dakizue Olabideren lana, Olabideren emaitzak zeintzuk izan dira batez ere esateako Araba eta Gasteizko giroa euskalduntzeko, euskal girotzeko. Zuen ikasleak dira frogarik nabarmenenak posible dela eta posible zela batzutan jarantzan jartzen zuten. Euskara bera Araban bizi alizatea, bizi irautea eta gainera berriz gure komunikazio tresna izatea. Beraz, hor Euskaltzaindiaren lana zein izan da? Euskaltzaindiaren lana izan da horri bide bat emateko, horri bideratu ahal izateko, nola esango nukenik, joku arauak ematea, joku arau linguistikoak ematea. Linguistikoak ze esan nahi du? Euskaltzaindiak esan duenean Euskara batua hau eta hau dela, zurruna dela ez, Euskaltzaindiak markatu duena izan da zeinan joko zelaia. Joko zelai horretan, batzuek literatura egingo dute, beste batzuk egingo dute kimika, beste batzuk fisika, beste batzuk ekonomia eta beste batzuk zuzenbidea. Edo dana delakoa. Baina guztiok, komunikatzeko izango dugu ortografia bat, guztiontzat, hain zuzen ere erkidea dena, guztiok jakingo dugu aditza, naizta bakotxa bere euskalkian erabili, aditza bat badagoela erreferentziala balio duena guk esate bateako hitz egin aldi izan dezagun, iparraldekoekin edo xuberokoekin, guztiok jakingo dugu idazten dugunean, erregistro hori, estandar hori parkatu, erabili eskero ulertuak izango garela, prozesua, sakoneko prozesua da. Guztiok izango dugu referentzia bat, gure ikastoletan euskera bera erakusten denean, erreferentzia hori bakarra izatea guztiontzat. Batasunak ez du esan nahi, eta berriro diot, uniformitatea, eraberekotasuna. Euskarak beti izango ditu mailak, koloreak, doinuak, desberdinak. Euskaldun berriok, eta hala esaten dut, berri naizelako neurri handi batean, beti izango dugu gure hitz egiteko modua, eta euskalkietako hiztunek beti izango dute, eta gainera horrek biziaraziko du euskara batuarena. Zenbat hitz, zenbat esamolde, zenbat aditz. Ezote dugun ikasi guk batasunaren bidez. Zenbat alakoak ezote dute ikasi
beste batzuk, beste euskalkitakok, beste lurralde batzutakok Euskal Herrikoak horren bitartez. Elkarren aberasgarri direlako olakoak. Horrek esan nahi aldu beste hoiek bakotxa bere herrian, bakotxa bere kuadrilan erabiltzen dituen hoiek usatu, baztertu, ostendu egin behar ditugula, ez. Horrek esan nahi du, jakin behar dugula, segun zein testu ingurutan ari garen, segun zein girotan ari garen, bat ezin bestea erabiltzen. Baina hori ez da gauza exotikoa, ez da gauza ezoikoa, ez da gauza nolabaiteko ez ezaguna, hori beste hizkuntzetan ere gertatzen da. Aldamenean ditugun hizkuntzetan behar bada, ez horren beste. Baina gurean, gertatzen da, eta gainera gertakizun hori, odo gertatze hori, erabat naturala dela. Behin estandar hori izan da gero eta horren lanketan ibilita gero, zer gertatzen ari da une honetan? Gertatzen ari da une honetan gauza harrigarria. Irabazi dugu neurri batean, maila formalean. Problema genuen, orain dela 50 urte Olabide ikastola sortu zenean euskera bera Gasteizko kaleetan ikusteko. Orain euskera ikusten dugu kaleetan. Problema ditugu oraindik esateateako euskera administrazio publikoan erabiltzeko, bai, behar bada, bai, desente eta seguru nago zuetariko batzuk sekulako esperientziak izango dituzte horretan. Baina oro har, badago presentzia bat bermatuta. Arazoak ditugu euskera erabiltzeko, esango izut arlo sozioekonomikoan bai, baina hor badago esparru bat. Aldiz, gure borroka beste bat da, eta zuek, seguru nago, ikastolatik zatozen neurrian, borroka horren jakitun eta borroka horren nolaiteko ohartuta zaudetela. Gure borroka gaur egunean ez da maila formaletan, euskeraz gero eta produzio zabalago dago, bere muga guztiekin. Gure borroka da belaunaldi berriei euskera bera erabil dezaten hori lortzea. Belaunaldi berri hoiek, ikastolatik bertatik datozenak eta ikastolatik kanpotik datozenak euskera bera ezagutzen dutelako, baina sarritan ez dute erabiltzen. Unibertsitateko adibideak oso nabarmenak dira, eta unibertsitateko gure ikasleak, ni unibertsitateko irakaslea naiz, eta unibertsitateko eta euskarazko taldetan ematen ditut eskolak, eta oso argi ikusten da, orain dela 25 urte hasi nintzanean eskolak ematen, eskolaren hizkuntza formala euskera zan, eta orduan sekulako oztopoak genituen, hiztegia falta genituelako, liburua falta genituelako, eta bestea, baina jentea, ikasleek, euskaraz hitz egiten zuten beraien artean. Orain, egoera justu alderantzizkoa da. Orain, liburuak baditugu, hiztegiak baditugu, kodeak baditugu, gure zuzenbideko asuntuetan, baina ikasle euskaldunek, beraien artean, beti ez dute hitz egiten euskaraz. Beti diot, tartekatzen dituztelako hizkuntzak. Hau da, gure auletan, gure ikasgeletan, gure eskoletan, euskera bihurtu da hizkuntza formala. Hizkuntza reala. Hizkuntza realaren ikuspegitik, ari gara, esparruak, ari gara, nolabait konturatzen, transmisio hori galtzen doala, edo bintzet, ez dugula lortzen, hori matrikulatzeko zer hori gogoa daukatenak, esan ez, euskaltzaindiaren ikuspegitik hori badagoela. Zein da gure lana? Gure lana ez da gobernuari izatea zer egin behar duen, gu horretarako almenik ez daukagu, baina gure lana esatea, erakunde bat, nik esango nuke Euskal Herri osoan, zientifikotasuna bermatuta daukana, presentzia soziala ere bermatuta daukana, gutxienez esaten du, D eredu horretan matrikulatzea, ez dela infernora joateko pekatu mortala. Besteik ez. Baina ez da gutxi, Eta gutxi. Eta gizarteak, egiten dugun lan horren inguruan, gizarteak ze esaten du. Beira, gizarteak esaten duena da, hauxe. Eta gazi gozoa da, 2009 urtean egin genuen Ziadekorekin, orduan zien guretzat 90 urte, inkesta bat. Galdetu genion, bai euskaltzaindiaren inguruan ari direnei, bai euskaltzaindiaren bertan ari direnei, eta bai oroar, zer hori, jente arruntari, zer, nola ikusten duten euskaltzaindian. Eta begira zer esaten zuen jentea. Alde batetik, beharrezkoa, ez dakit ondo ikusten duzu, beharrezkoa zela,
hor sortzi bederatzi, beraz, bikaintxu bat, merezi du, beharrezkotasunaren ikuspegitik. Prestigiodunaren ikuspegitik, 7,9 sortzi hortxe gabiltza. Baina oraindik ari gara. Zientifikoa, 7. Politikoki inpartziala, oso kuriosoa da hau. Jenteak esaten zuen, hori, politikoki inpartziala. Txartu ez gabiltza, 7 horren inguran, ni bakitzu optimista naiz, bai eskorra naiz, beste bat. Errealitate soziolinguistikoaren hurbilekoa, eta hor, beragoaz. Gizartea, ez dakit ondo entzuten dugun, gizarteak esaten duena. Hurbil erraza, bertan bera. Modernoa, esanik ez, eta dinamikoa justu. Panorama honen aurrean, nik gaur ikusi duzuen bezalaxe, ez dut atera ez botafumeiru eta intzentzua ere ez dut eman. Panorama honen aurrean, zerbait egin behar da. Zer egin behar da? Nire ustez egin behar dena da gizarteak esaten duena entzun. Eta gizarteak eskatzen duenari muzin egin gabe aintzat hartu. Nola egiten da hori? Ez da erreza. Ez da erreza gure moduko erakunde batentzat. Historian urteak eta urteak eta urteak, 300 urte ez ditugu, bestela nune hongo inateke. Baina 100 urte betetzeko laster izango garela, nola egiten da hori, iaia mende bateko inertzia, Euskal Herri moduko herri komplikatu ez dut erabiliko, baina entretenidu bai. Batean, iparraldeko, hegoaldeko jentea, kideak, pentsazazu esate bateako, zer nolako distantzia egon daiteken euskaltzain oso gazte baten, Xabier Quintana esate bateako, eta Xuberoko euskaltzain oso baten esain gazte, formazioz, pentsa moldez, egunerokotasunez. Bea bizi da beste estatu batean, Xabier bizi da hemengo estatuan, pentsa molderen ikuspegitik Xabierrek asko zurbilago dauka, Bizkaiko giroa, Bizkaiko bezateako idazleak literatura eta abar, nahiz eta Xabier unibertsala izan. Iparraldekoak askoz gehiago hurbilago ditu hango esperientzia desberdina dena. Guztio daukagu aman komunean, oinarrian, gauza bera, know-how bera, baina desberdinak ere bagara. Eta zertan ari gara? Ari gara bi gauzetan, bi alorretan. Lehenengoan jarraitzen dugu euskararen batasun horretan. Eta batasun horretan ari gara, ortografian, oraindik baditugu, oraintxe ari gara, sintaxian, gramatikan, badakizu gaina kalapitak izan ditugula, hori ere aitortu behar dela. Beraz, bizirik gaude. Kalapitarik izango ez bagenu, bizirik ez ginateke egongo, hilak egongo ginateke aspalditik eta gaina lurperatuak. Morfo-joskeraren ikuspegitik gauza bera, lexikografian eta lexikologian, nik uste batez ere lexikografian bultzada polit bat, ederra eman diogula kontuari, bentzet lortu dugu gauza bat guretzat, eta nik uste euskaltzain oso entzat sorreratik bertatik ametsa zena, hau da, euskara, hiztegia egitea. Zalantzak, kritikak eta abar izango ditugu, baina, esateako ni horretan oso lasei bizi naiz, bestelan, esateako Real Academia Española azkeneko 300 urtean egin dituen hiztegi guztiak eta egin dizkioten kritika guztiak bilduta daudela ikusi nuen lehenengoan eta 500 orrialde zituela liburua esan, guk horretako ez dugu horren beste hori, aitzikirik imon, beraz, ez dago problemarik. Ari gara beste gauza bat erabiltzen, eta hori bai dala, eta bai badaukala zer ikusirik, nola gaita izango nuke gaurko giroarekin, eta ari gara korpus linguistikoen ikuspegitik, hau da, guk badaukagun momentu honetan aukera bat, eta oroar euskal linguistikan badago aukera bat, urtetan pilatutako esperientzia, eskarmentua, testuak eta abar baliabide informatiko berriak erabilita, hoiek batzeko, hoiek lantzeko, eta gero ez bakarrik ikerlariei izpada gizarteari ere eskaintzeko. Ari gara onomastika, toponimia definitzen. Badakit, ze esango idazuen, zuen arpegitan ikusten dut. Onomastika, nire seme alabari ukatu zitzaion ez dakiz zer izen. Nor errua, nor dago aurre? Euskaltzaindiak.
Eta Euskaltzaindia dalako multzo bat, nun ez dakigu izena nork zehazten dituen, eta Euskaltzaindia argitu dezagun kontu hau. Euskaltzaindiak egiten duena da lan linguistikoa, eta Euskaltzaindia definitzen duena da, zein dan Euskaltzaindiaren irizpiden arabera izen euskalduna, eta zein da horren grafia. Puntu. Hortik aurrera, eta horretan, aholku emaile ofiziala den neurrian, hori errespetatzen da, Madrileko gobernutik, hemengo gobernutik, eta abar. Hortik aurrera Euskaltzaindiak izenak ez ditu itzultzen, ez ditu euskaratzen, eta abar, eta abizenekin beste horren beste gertatzen da. Horretan ere, nik esango nuke pausu esanguratsua laster ikusiko dira, eta aukera izango dela, batez bere kanpotik eta webgunea horretan ari gara lanak egiten eta lanak burutzen, hori konsultatu alizateko modu errez batean, eta are gehiago esateko nork bere deiturei buruz, nork bere izenari buruz, esateko xehetasunak euskararen ikuspegitik eskatzeko. Behar bada atzeratuena daukagu fonetika eta fonologia, horretan ere badaukagu asmo batzuk, eta hortxe gabiltza, eta batez ere, gero esango nukenik, egiten dugun lanaren gizarteratzea. Eta gizarteratze horretan daukagu euskara agerkaria, eta azkeneko urtetan garrantzia, sekulako garrantzia eman diogun Euskaltzaindiaren web horria, webgunea, euskaltzaindia.net. Beraz, iragarkien tartea kenduta, goazen aurrera. Euskararen literatura ere lantzen dugu. Bi alorretan, herri literatura lantzen dugu, herri literatura nolait azterketa, pertsolaritan beste mundu batean ari dira, eta baita ere, literatura idatzia, literatura nolaik esango nukenik landua. Horretan lan egiten dugu, eta gero horrekin batera egiten dugu gauzatxu bat, garrantzitsua, zerikusia handia daukana ikastolekin, eta bultzatzeko modukoa. Eta da azkue lehiaketa, literatur lehiaketa, gaztetxoentzat, zuen ikasleentzat, eta arabarrak ez dira hain zuzen ere gehien etortzen direnak. Beraz, arabarrak animatu eta olabidekoak ere gehiago animatu. Ze oso polita izaten da, ze bi kategoria adinen arabera egoten da, eta gainera sari desberdinak izaten dira. Beraz, horretan animatu egin behar da, batez bere ikastolen mundua, horretan parte hartzeko. Ze gero, saritzen direnak argitaratu egiten direla, liburuzkan. Eta gazteek oso maite izaten dute, beraik ikustea, nik hemen idatzitako ipuin, eta hemen idatzitako olergia, eta hemen txeta, eta beste trukatzen dute besteekin, eta abar. Beraz, hori badago. Badaukagu beste proiektu bat, aspaldikoa, dialektologia, Atlas del Euskera, hori oso ikusgarria da, eta hori da, halako zera baten, halako mapa batzuetan, islatu egiten da kolore desberdinetan, zein hitz nun erabiltzen den. Eta orduan, horrek ematen dizu, esateateako euliari buruz, halako ikuspegi oso bat, Euskal Herri osoa hartzen duena, eta badakizu batetik beste eta beste. Eta hori orduan, dialektologiaren ikuspegitik lan polita da, 5. tomoan, 5. liburukian ari gara, eta horretan ari gara. Eta nik uste dut 12 bentzet beteko ditugula, euskera horretarako eta gehiagorako ematen du. Ari gara euskararen ikuspegitik estilistika eta pragmatika, estilistika batez ere, dena ez da gramatika hutza, gero gozatu egin behar da, hizkuntza bera erabili behar da, eta orduan gozatze horretan ere pauta batzuk igual eman daitezke eta horretan ari gara. Eta baita ere euskararen sustapen kontuetan. Beraz, lehen esan dudan bezalaxe, euskararen sustapen lana da, esaterako konsumari buruzko euskararen presentzia dela eta jardunaldiak, eskubide linguistikoak, datorren astean egingo dugu gauza oso berria, eta nik uste dut gainera Euskal Herrian horretaz jentea ez dela ohartu, eta da Europako Parlamentuan joan den urtean egon den zer hori sekulako ebazpena hizkuntza nolabait zer hori gutxiengo hizkuntzak eta abar bultzatzeko, aldezteko eta aurrera eramateko eta gainera baliabide ekonomikoak ere jartzeko. Beraz etorreko dira zer hori Europako Parlamentuen kide batzuk eta horretan jardungo dugu. Eta hori Euskaltzaindia eta Sabino Arana Fundazioaren artean antolatu da. Lan egiten dugu gainera hainbat erakundeekin, esaterako Sabino Arana Fundazioa, zein eirekin, idazleen elkarterekin, zein itzultzaile elkarterekin, uzei, eluiar, beraz, hor badago koordinazio lan bat, eta saiatzen gara presentzia hori zabaltzen eta horbiltzen, holakoxe, lankide
edo lankide izateko hitzarmenen bitartez. Euskaltzaindiak gainera horretaz aparte zerbitzuak ematen ditu orokorrean gizartearen aurrean, publikoak, jenteak badauka horra heltzeko modua. Eta zerbitzuak dira batez ere bata biblioteka eta artxibo, asko biblioteka oso aberatsa da, eta nik esango nuke euskararen ikuspegitik behar bada puntarengoa dela, puntarenena espada, onomastika zerbitzua, hori badakizu kritiken helburua eta kritiken obiektua izaten dena, hau ez dut gustokoa, eta John nahi diotik jarri I latinoarekin, baina esara konturatzen hori kimika dela eta ez da izena, eta bueno, prentza zerbitzua, informatika zerbitzua, eta gero orain pixka bildu egin izan ditugu jendearen zalantza linguistikoak erantzuteko eta zerbitzu berri bat sortu dugu hizkuntzaren zuzentasunaren ikuspegitik inolako polizia lanik egin gabe, baina bai ordea horiek koordinatzeko eta jendeari zerbitzu hori arinago eta azkarrago emateko. Bueno, eta jenteak zer dio? Bueno, jenteak beste zerinik ez daukanez, sartzen da gure webgunean. Eta sartzen da webgunean nun? Hortxe daukazue. Esateateako azaroan, zer nolako orain izaten den bezalaxe impactoa izan dugun. Bueno, ikusten duzu, bizita guztira, 95.000 esaten izun euro, baina ez dira euro. Hauek ez dira egiazkoak. Hauek, robotaren bitartez egindako estadistika dira, beraz, ez da inolaz ere fidagarria besteak beste, robotak makinak direlako eta robotak sartzen direlako klak, bizitak egiten eta orduan robotan frutua dira. Baina bentzet, bai honek balio duela ikusteko jentearen eskabidea nundi nora datozen. Eskabidea nundi nora datozen. Hiztegi batua ikusten duzue, hiztegi batua 87.000 euro berriro esatean izun, zer izango eta dan deformazioa. Euskaltzaindiaren arauak oso esito arrakasta gutxi daukate. Jagonez zerbitzua hortxe daude, horre ez daukagu orotarik euskal hiztegia eta euskal onomastikaren datutegia. Hau da, zoratzekoa. Hemen jenteak besterik ez daukanean. Zer hori, larun bat igande bakizu euritxu horietan, beste zeinik ez daukana, sartzen da euskaltzaindiaren galdetzeko ia bere abizena euskalduna den, ia euskera zelan esaten den ez da gizer, eta beste, klaro, estatistikak hor daude. Sekulako, benetan diotzuet, sekulako eskabideak ditugu, batez ere Hego Ameriketatik. Oraintxe gara moldatzen proiektu berri bat, Eusko Jaurlaritzarekin batera, horri erantzun bat emateko, ze azken baten, itu egin gaituzte. Eskabidik, gantzanez Hego Amerikan apellido euskaldunak izatea, bagerenkikina zer zan, baina orain, karneta baino hemen jartzen dute. Ez daukagu, abastorik ezin eman da gaude. Ze ikusten da hortik? Azken baten lan bat egiten dugula, lan bat egin izan dugu Euskaltzaindian, egokitze prozesua baten ari garela, iaia 40 pertsona gara langileen aldetik, beste 29 euskaltzain osoen aldetik, presentzia dugu lurralde guztietan, Euskal Herriko lurralde guztietan, beraz Bilbon daukagu egoitza, Donostian daukagu euskararen ikergunea, orain dela 3 urte sortu genuena, eta han ditugu ikerkuntzaren ekipoak eta taldeak, Carlos Santamaria bibliotekaren justu aldamenean, basarri batean, basarri txukunduta eta ondo zer hori jarritako zera batean, eta baita ere, Baionan eta Iruñan. Kolaborazio eta elkarkidetzarako hitzarmenak ditugu euskalgintzarenik esango nuke agenterik edo eragilerik nabarmenekin. Gure finanziazioari buruz gaur egunean kontratu programa bat daukagu Eusko Jaurlaritzarekin eta 3 foru aldundiekin, beste bat dugu Nafarroko gobernuarekin eta iparraldean lan egiten dugu euskararen erakunde publikoarekin. Baita ere eta garrantzitsua udalekin. Udalekin, batez bere, nik esango nuke Gasteizko udalarekin, Bilboko udalarekin, Iruñako udalarekin, Donostiako udalarekin, eta horrekin lan egiten dugu. Gehiago esango dizuet, momentu honetan, Araban, Gasteizen, hain zuzen ere, Gasteizko toponimiaren proiektua Elena Martínez de Madina ikerlariaren bidez ari gara garatzen,
hirugarren, laugarren tomoa, beste tomo 2 edo gutxienez etorriko dira, eta hor geratuko da guztiz garatuta eta guztiz aztertuta eta ikertuta Gasteiz inguruko toponimia, oso toponimia euskalduna oso aberatsa dena, bestaldetik. Hortaz aparte, hemen ere egiten ari gara Euskal Hiztegi etimologikoa, Joseba Lakarrak zuzentzen duena, eta beraz, tokian tokiko, baina normalean gure ikerkuntza lana Bilbon eta Donostian baldin badago, beti egiten dugu ahalegina beste lurralde guztietan ere gutxienez ekiporen bat egoteko. Egia esan behar baldin bada, horrek sekulako zailtasunak sortzen dizkigu gestiorako, ez da oso erreza esateateako 6 gobernu, 4 udaletxe, 4 udal, ez dakit zenbat erakunde, baina hori da gure izatea, Euskal Herri honen izatea hori da, eta horri ezin diogu, hain zuzen ere muzin egin desan, kanpora eta ez dago, hori da daukaguna, eta behintzet horrekin jokatzen dugu. Behintzet, nik esango nuke bide horretatik bideratuta, esan nahiko nuke, batez ere berrikuntza prozesu horretan ari garela. Galdera izan daiteke, 21. mendean, hizkuntza batek akademia bat behar aldu. Galdera izan daiteke, badire hizkuntzak, baina zunera akademiarik gabe bizi direnak. Nik uste momentu honetan mentzet euskaltzaindiaren presentzia eta euskaltzaindiaren zeregina eta euskaltzaindiaren egitekoak gaur egunean oraindik badira eta oraindik premiazkoak ikusten ditugula euskalgintzaren ikuspegitik batzu behintzet. Beste iritsiak errespetatuta jakina. Hala uste zuten agintari publikoek euskaltzaindiaren euskaltzaindiari erakunde aholku emaile ofiziala eman ziotenean. Zein da gure lana? Gure lana da egunero konpromisori berrestea. Euskaltzaindiaren historia oso aberatsa izan da, euskaltzaindiaren historia eta oinarri izan da gaur egunean gaur goizean esaten nuen hain zuzen ere, historia dela olabide, ez iragana, historia dela olabide, eta historiatik ikasi behar dugu etorkizunera joateko. Nik pentsatzen dut, eta Bilasantek aspalditik izan zuen, akademia baten premia momentu honetan badagoela, euskararen ikuspegitik, saiatzen gara, akademiaren aldetik, batzutan ez dugu lortzen, hori argi dago, eta gainera begien biztakoa da. Saiatzen gara hori egunero gizartearen konfiantza berreskuratzen baino esango nuke lortzen, eskuratzen, erdiesten. Eta egia esan behar baldin bada, azkeneko nik esango nuke 2005 gu zuzendaritzan, Xabier eta Bio zuzendaritzan gaudenetik, sekulako aleginak egin izan ditugula, batzutan porrot egin dugu, beste batzutan, lortu egin izan da. Zertarako, gauza batzuetarako. Eta gaztelaniaz azalduko dut batez bere azkeneko puntu hau. Hemos intentado hacer una renovación generacional, mediante la incorporación de nuevos académicos procedentes de ámbitos de la vida social y cultural de los territorios de la lengua vasca, que nos aporten sus experiencias a la hora de dotar a la lengua de una flexibilidad necesaria para la vida moderna. No es nada raro, no es nada extraño, no es nada fuera de lo habitual. En Cataluña, hace 2 o 3 años, nombraron precisamente académico de la lengua a nada más y nada menos que un locutor deportivo, pero claro, era el locutor deportivo que había inaugurado las primeras retransmisiones en catalán y que era una persona que se preocupaba por el catalán y una persona que efectivamente introdujo el catalán en todo este ámbito deportivo. Le preguntaba hace poco yo al presidente de la sección y me decía que ha sido un éxito tremendo. ¿Por qué? Porque ha logrado visibilizar a través de esta persona lo que es la academia, la sección en el caso de Cataluña, y desde luego lograr un impacto y una visibilidad social importante, sin desmerecer de la propia naturaleza académica de esta persona, ¿no? Que en definitiva además sigue trabajando en el ámbito de la lengua. Una renovación en el sistema de gestión académica. ¿Por qué? Pues porque hemos tenido, y yo creo que además lo hemos hecho con toda convicción, añadir a las comisiones clásicas la activación de esos servicios que teníamos y la posibilidad de gestionar proyectos en los que hay unos técnicos que trabajan todos los días. Me preguntaba el otro día, ¿Euskaltzaindia trabaja todos los días? Sí, Euskaltzaindia trabaja todos los días. Oiga, pero ustedes no se dedican a reflexionar, sí, pero es que el trabajo de todos los días también incluye la reflexión. No se preocupe usted, aparte de lo mecánico. Y, en definitiva, poner a esos equipos bajo la dirección de un académico de número que pueda encarrilar y encauzar esos proyectos. Una renovación del sistema de financiación, hemos llegado a un contrato programa, seguimos teniendo que negociar, pues no sé con cuántas administraciones, pero bueno, lo hacemos, no diré de buen humor, pero ya resignados. Y
bueno, pues estamos también en la pelea por los corpus lingüísticos. ¿Por qué? Porque entendemos que es, en definitiva, la forma de transportar y de transmitir y de socializar a una sociedad moderna, a una sociedad vasca como la que tenemos hoy, la que formamos entre todos, esos contenidos que Euskaltzaindia durante 95, 96, 97 años ha ido creando. Es inmenso el patrimonio científico que puede existir en Euskaltzaindia. Lo que ocurre es que ese inmenso patrimonio científico, si está en nuestros anaqueles cubierto de polvo, no sirve para nada. Si por el contrario se pone a disposición de la gente, y no hablo solo de los investigadores, sino de la gente, del curioso en general y de la gente que quiere tener acceso, entonces es cuando servirá, entonces es cuando tendrá sentido. No nos olvidemos de lo que es puramente académico, por supuesto, pero tampoco dejemos de atender a lo que es social. Y hoy en día estas instituciones o tienen esa vertiente académico-social o no sirven, o no son útiles. ¿Para qué? Para, en definitiva, trabajar en pro del euskera y trabajar en pro de lo que es la cultura vasca, que es la que, en definitiva, nos une aquí a todos por encima de nuestras diferentes ideas. Bueno, nos metimos en algo que estoy seguro que Iñaki le sonará, que es un plan estratégico. Entonces, una academia haciendo un plan estratégico puede ser, pues yo qué sé, imaginaros un concurso de chef de uno que no sabe lo que es un huevo frito. Pero nos metimos, ¿por qué? Pues porque tuvimos la oportunidad, desgraciadamente, derivada de la pérdida de nuestro anterior gerente, de renovar el equipo de gestión y el equipo de dirección. Eso nos dio camino para poder entrar en una renovación a fondo de lo que eran los planes, el plan de funcionamiento de la propia Euskaltzaindia. Y entonces ahí lo que hemos establecido son unos elementos de dirección importantes: fortalecimiento de un proceso de investigación y normativización de la lengua, fortalecer el proceso de socialización del trabajo de Euskaltzaindia, visibilizar ese trabajo de Euskaltzaindia, actualizar los procesos de gestión interna y, cómo no, buscar nuevas fuentes de financiación. Por eso os decía yo que cuando veía las visitas veía euros. En realidad todas ellas están imbricadas entre sí, no es nada nuevo. Esto no es fácil de hacer. Y quien en su casa lo ha hecho fácil, que nos dé la receta, que como la Potato Power nos apuntamos. Son procesos sociales de los que las personas son protagonistas y, por tanto, las personas tienen diferentes intereses, tienen diferentes opciones, tienen diferentes, pues querencias, ideas, objetivos. Y bueno, nuestro mérito consiste en que hemos durado 96 años, efectivamente, pudiendo reunirnos todos los meses y discutiendo durante 96 años, nosotros y los anteriores, de temas que tienen que ver con el euskera y la cultura vasca. Mérito que sería pequeño si luego nosotros no le ofrecemos nada a la sociedad. Bueno, en eso estamos, en esa labor, yo creo que de intermediación lingüística y cultural, que consiste en que esa investigación, en definitiva, luego se pueda socializar. Yo no creo que... Y que eso redunde, en definitiva, ¿en qué? Pues en beneficio del avance del euskera y de la cultura vasca. Y cuando hablo del euskera y la cultura vasca sé que soy muy genérico, y por supuesto que incluyo las ikastolas, pero no solamente las ikastolas, y los medios de comunicación y la administración, etcétera, etcétera, en la creación de ese espacio en el que todos podamos movernos. El problema de ese espacio es que estamos construyéndolo día a día, y en esa construcción a veces, pues efectivamente, surgen aristas, pues porque es necesario pararse y ver por dónde va el camino para poder, en definitiva, iniciar nuevos caminos. Yo voy a cerrar con unas palabras que no son mías. Es lo que solemos hacer los que no somos autores. Pero como son de Olavide, pues las puedo citar. Fijaros lo que escribió Olavide antes de la Guerra Civil. Y está hablando de la escuela. Está hablando de la ikastola. No está hablando de la ikastola. Está hablando de la escuela de entonces. Fijaros qué lección y lo que supone. A pesar de que nosotros no nos demos cuenta, y a pesar de que muchas veces nos parezcan cosas naturales, pero lo que supuso una ikastola, lo que supuso Olavide aquí. Gutxi dira noski eskola gabeko euskaldunak. Eskolatik baina euskaldunok zer atera dezakegu. Eskoletan euskera ito, edo euskaldunak eserrez ikasi behar. Eskolara orduko atadian bertan gure umetxo euskaldunei oinazkarren barrumba antzeko hotzez esaten zaie. Lastiate vostra lingua voi intxe intrate. Utikan euskera, sartu zaretenok. Euskerarentzat tokirik hemen ez dago. Eskola erderarena eta erderarentzat baizik ez da. Erderaz izan ezik, hemen ezin daiteke hitzik entzun, ez egin. Euskal usainik ere ez da hemen zilegi. 100 urtez dira pasatu. Uste dut, Olavideren barruan Euskal usaina badagoela. Uste dut, esatetako zuen lana, zuen esfortzua, zuen eleginak,
horretara doazela. Hain zuzen ere, honek, Olabide berak somatzen zuen eza hori, gabezia hori betetzea. Neurri batean, lortu duzue. Lortu duzue betirako? Ez. Egunero egin behar duzuelan. Euskaltzaindiak sortu zenean, hain zuzen ere, egin zituen ez dakiz zertzu lanak eta bestea, lortu du neurri batean. Zer egin behar du? Egunero lortzen saiatu. Nik beti amaitzeko puntuan badut gustokoa, oso gustokoa, halako esamolde bat, Mikel Zarat esanak, bizkaitarrak asmatu zuena, Bizkaieratik Batuara joateko. Eta gero hor zehar zabaldu izan dena. Eta da, dakigunetik ez dakigunera. Egin dugunetik, egin behar dugun horretara. Eta egin behar dugun horretan, dudarik ez izan, edo batera jokatzen dugu, edo bestelan ez daukagu zereinik. Bakotxa bere arloan, baina nik uste koordinazioa beharrezkoa dela. Bakotxa jakinik, bere ahalmenak mugatuak izan daitezkela, baina bat egiten baldin badugu, eta ez du nahi inundik ere onkerian, edo buenismo horretan jauzi. Ez, nik esaten dudana beste gauza bat da. Izan gaitezen eragile, erabili ditzagun ditugun erakundeak, ikastolak, euskaltzaindia, komunikabideak, eta zertarako euskera eta euskal kultura aurre ateatzeko. Besterik gabe ez, gure kultura delako. Gogoratu, besterik ez, gaur goizan esan dizuedana. Olabide historia da. Baina Olabide, Raimundo Olabidetik, gaurko Olabide ikastolara joateko, tartean izan dira beste batzuk, Arabarrak, Odonde Apraiz, Enrique Kenner, hor izan dira. Eta beste batzuk, izen gabekoak, hor egon direnak euskalgintzan eta euskararen alde lan egiten hemen, egunerokotasunean. Hori da oinarri, hori da lortu behar duguna. Ze bestelan, euskara bera gure diglosia horretan beti behartuta, beti nolaiteko beheko mailan geratuko da. Nik beti esaten dut bigarrena, hau da, euskara diglosiatik atera dugu eta orain euskara gobernantzara, gizarte honen gobernantzara eraman behar dugu. Dakigunetik ez dakigunera, egin dugunetik egin behar dugun horretara. Lan horretarako deitzen dizuet, eta lan horretarako jakizazue bintzet euskaltzaindiaren laguntza, dirurik ez eskatu euskaltzaindiari. Izango dozuela beti-beti. Mila esker. Bueno, orain uste dut zerbait hartzeko aukera badaukagula, ezta? Orduan, galderak egin nahi dituzue, ala zerbait hartzera zuzenean joan. Galderarik baldin badago edo zerbait ñabarduraren bat, iruzkinen bat, iradokizunen bat. Ez? Beraz, Potato Powerren zea marka ezin dugu eraman euskaltzaindira, zuen eskuetan uzten dugu, eta erabili, erabili.